Zein esango zenuke dela zuzendariaren lana? Faceta asko daukoz lan horrek. Asko, lehenengo musikari itzela izan behar zara. Gero, tekniko on bat izan. Horren gainez, eukin karisma, eskenatokire igotzeko eta publikoa zugaz egon nahi izatea. Eta horretaz kanpo, gero ensaioak dagoz, orkestarekin. Eta horretarako behar duzu harreman ona edukitzea orkesta horrekin, ez dakit zelan azaldu, karisma, esango neuke, pertsonalitate handi bat, ez autoritarioa, gaur egun ez da autoritarioa, baina lankidekotasun horrekin lan egitea eta musikari horiek inspiratzea. Eta horretarako ez dakit zer behar dan, pertsonalitate zehatz bat eukin behar da, eta aurrera bota. Zaila izaten da, inbeste musika tresna ezberdin kontrolatzea? Bai eta ez, musika tresna kontrolatzea ez da zaila, pertsona kontrolatzea da zailagoa. Batez ere, ensaioetan. Eta musikari hoiei konbentzitzea zure interpretazioa ona dela. Hori da zailena. Instrumentuak azken batean, partitura ondo badakizu, zuk buruan duzuna, ez baduzun entzuten, orduan badakizu zeo zer ez dauela ondo. Orduan konpontzen hasi behar zera. Baina bestela ez, hori praktika da. Eta gero eta gehiago egiten duzunean, gero eta errazago. Badago saiakera, ezta? Musika mota hori publiko orokorrari edo hurbiltzeko, geroz eta fusio gehiago egiten dira, bazakit ikusi dugu Euskadiko Orkestra Sinfonikoa, zea maizekin edo izarorekin, nola ikusten dituzuzuk fusio horiek? Nik itzel. Bai. Hori musika hori ere pio gustatzen zait. Niri popa eta musikalak baita asko gustatzen zaizkit eta nahasketa horiek. Jenteari hurbiltzeko badan, musika sinfonikoa, ni beti nago horren alde. Edo proiektu, edo orkesta atera, ona adibidez, eta hemen orkestran kontzertu bat, herritarrentzako, edo nik uste dut problema izaten dela jentea sartzea antzokira. Ze ez daude ohituta antzokira joateaz. Eta etiketa bat dago, edo protokolo bat, ezin dozu txalorik jo mugimendu artean, eta inoiz ez direlezan egon, ez ezaguna da beraientzako. Orduan askotan atara egin behar da orkesta hori antzokitik, gero jente hori sartzeko. Baina, hori denpora da. Bilboko orkestak irtetzen du. Egiten dituzte udako kontzertu batzuk, Gernikan, Bermeon, Lekitxon. Baina, gero jente hori agian ez da hainbeste joaten Bilbora. Beraz behar da, ez da pixkat, musika hori ere jendeari hurbildu eta horren aldekoa zarazu. Nik ez dut ezagutzen inor, kontzertu sinfoniko batera joan, eta ez zaiona gustatu. Danak irtetzen dira, jope, ke pasada. Soinua, imaginatu, 80 pertsona, ez dago amplifikaziorik, baina 80 pertsona, instrumentua jotzen guztiak, afinatuta, batera, soinu hori bakarrik, musika hainbeste gustatzen ez pasaizu ere, nahiko impresionantea da, antzoki horretan egotea.